Zure hiria egunez egun, Iruñeko udalaren informazio zerbitzua. Bersoaroa 2018 programazioa abiatuko da ostegunean, azaroaren 27 bitarte lehen mailako bersolarirekin proposamenak egonen dira. Gurutze plazako institutoko areto nagusian izanen da lehen saioa, arratsaldeko 8:00. Sarrera librea. Ardo ekologikoen dastaketa ostegunean arratsaldeko 6:00 ingurumen heziketa museoan. Izen emateak 010 edo 948420100 telefonotan. Asteazkenean leku berean arratsaldeko 7:00 nekazal bioaniztasuna eta aldaketa klimatikoaren gainean hitzaldia. Sarasate musikagilearen gainean euskerazko tailerra antolatu du larunbat goizerako Zibilbox sareak. 5 eta 10 urte bitarteko umeentzako da. Goizeko 11:00 ordu batetara izanen da Kondestable Zibilbox parte hartzea debaldera. Baina derrigorrez izen emateak egin dira Zibilbox sareko edozein zentroetan. Jaio berriendako 2 aktibitate larun batean Zibilboxen. Sarrerak dagoeneko salgai dira. Mendillorri Zibilboxen goizez jaio berriendako jokoak eskainiko ditu Malebablek. Iturrama Zibilboxen arratsaldez 3 urtetik berako umetxoendako dantzatailara. Sarrerak salgai Zibilboxen edo interneten. Informazio gehiago 010 telefonoan edo vbikoitza.pamplona.es elbidean. Informazio gehiago 010 telefonoan edo vbikoitza.pamplona.es elbidean. Iruñeko udala.